Zala pandemia guzti soziala, ez? Zer esanen diogu jendeari animatzeko? Pues uste dut gutxi falta dela bukatzeko hau. Normalean memoriari gertatzen zaio, eta ez gara ezer deskubritzen ari, kontatzen duena gogoratzen duela, ez? Nekez eutsiko diogu bizi izandako zerbaiti, gero adierazten espaldin badugu. Ta tarteka berriro ere adierazten espaldin badugu. Normalean adierazten ez diren gauzak poliki-poliki ahaztera doaz, ezta? Arratsaldeon guztioi, abuztuko azken eguna da gaurkoa hilaren 31 aste artea. Bada irailaren atarian, ikasturte politikoari ekin zaio dagoeneko Hego Euskal Herrian. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, ohiturei eutsiz ekin dio kurtso berriari Jaurlaritzak Donostiako Miramar jauregian izan dalen gobernu bilera. Pandemia betean gaudela, oraingoan ere COVID-19aren kudeaketa izan da lehentasuna. Ekonomia suspertu eta enplegua hobetzeko estrategiak adostearekin. Inigo Urkullu lehendakariak hartu du hitza bilkura eta gero. Eusko Jaurlaritzak hasiera eman dio urte politiko berriari Donostiako Miramar jauregian urtero egin ohi bezala. Bertan ikasturte honetako lehen gobernu kontseilua egin du lehendakariak Jaurlaritzako sailburuekin bat. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako egoera sozial eta ekonomikoa aritu dira besteak beste. Hezkuntzari dagokionez Inigo Urkulluk azpimarratu du lehentasuna duela aurrez aurreko hezkuntza ikasturtearen hasieran bermatzeak. Gaineratu du jarraibide osoa duen txertak eta estaldura 95% zabaltza dela datozen asteetako helburu nagusietako bat. Ekonomian ere eragin handia izan du pandemiak. Dena dela Euskal Autonomia Erkidegoa normaltasunera hurbiltzen ari dela aitortu du Urkulluk. Hala Jaurlaritzaren aurreikuspenek aurten 6,7ko hazkunde metatu aurreikusten dute eta datorren urtean 5,7koa. 2022an pandemian galdutako barne produktu gordin guztia behin betiko berreskuratuko dela ziurtatu du lehendakariak. Argi dago, oraindik ere, mehatxuak daudela eta enpresa askok zailtasunak dituela. Horien artean, merkataritza, kultura edo ostalaritza nabarmentzen dira bereziki. Gure nahia da, hartu ditugun neurri berriak lagungarri izatea orokorrean eta arlo hauetan bereziki. Krisian galdutako enplegu guztia berreskuratzez gain, Euskal Autonomia Erkidegoak bere ekonomia transformatu behar duela nabarmendu du Urkulluk. Horretarako 3 esparru nabarmendu ditu: teknologiko digitala, energia ingurumenekoa eta osasun gizartekoa. Gobernu kontseiluan transferentziez ere aritu dira. Urriaren batean espetxeen kudeaketa Jaurlaritzak bere gain hartuko du. Eta helburu nagusitza dute transferitu gabeko gainontzeko transferentziak eskuratzea. Itxaropena da, aurtengo honetan, beraz beste 9 eskualdatzeko diren eskuduntza jorratu egin ahal izatea. Zentzu horretan lehendakariak aukera gizarteratzearen Euskal Agentziaren berri eman du. Nafarroan berriz, Maria Txibite Nafarroako lehendakariak agerraldia egin du astearte honetan ikasturte honetarako dituen asmoak azaltzeko. Izan ere ugariak dira egin beharrekoak pandemiaren ondorengo susperraldi betearen testu inguruan eta berak herrialdea bere tamainagatik ondo prestatuta ikusten du. Jendartearen nekea aitortuta herria pandemiaren amaieran dagoela adierazi du Txibitek. Nafarroako presidenteak ikasturte politikoaren irekieran egindu agerraldia eta foru erkidegoak dituen erronkak zerrendatu ditu. Aurretik azkeneko urtean pandemiak izandako bilakaera aztertu du. Comenzamos a salir de una pandemia sanitaria de dimensiones desconocidas y es verdad también que el hartazgo social ha llegado a un punto en que una minoría alterada ha provocado incluso violencia callejera. Zentzorretan zeharka bada ere eskuin muturrari errendimendu elektorala atera nahi izatea leporatu dio behin eta berriz Nafarroako presidenteak. Gazteen kriminalizazioaren aurrean, arduraz jokatu dutela zehaztu du Txibitek eta pandemiaren tarte honetan berreskurapen ekonomiko eta sozialaren unea dela aldarrikatu du. Horren oinarri gisa politika publikoak eta ikerketa zientifikoa zehaztu ditu. Urte amaiera aurretik, Nafarroak hainbat erronka dituela aipatu du, tartean oinarrizko osasun arretaren presentzialtasuna berreskuratzea
eta osasun profesionalen zerrendak osatzea. Gaurkoan berriro ere mugikortasunaz mintzatu da azpimarratuz autoelektrikoaren parkearen garrantzia eta AHT-ren alde argi eta garbi posizionatu da. Autogobernuaren arloan urte amaierarako aurreikusi du trafiko eskumenaren eskualdatzea. Amaitzeko, Maria Txibite Nafarroako presidenteak eskua luzatu die talde parlamentario guztiei datorren ekitaldi politikoko foru erkidegoko aurrekontuak ahalik eta onenak izan daitezen. Legegintzaldiko 3. aurrekontuak onartzea da foru exekutiboaren erronketako bat, Europako funtsetatik datorren diru kopuru handia izango baitute, eta Txibitek esan duenez, gastu muga prestatzen ari dira, irailean onartzea aurreikusita, eta hortik aurrera gainerako alderdiekin hitz egiten hasiko dira foru agintariak. Hezkuntza arloan ere, kurtsoa hastear den honetan agintariek protokoloen nondik norakoak azaldu dituzte. Eskolak ostegunean hasiko dira Ipar Euskal Herrian aldiz, hegoaldean irailaren 8an, eta azpimarratzekoa da ikasturte berria aurrekoa amaitu zuten bezala hasiko dutela ikasleek denek maskara jantzita. Ostegunean da hastekoa kurtso berria Lapurdin, Nafarro Berean eta Zuberoan. Maskararen erabilera nahitaezkoa izango da eta ikastetxetan urruntze neurriak eta mailen araberako bereizketa errespetatuko dira. Bien bitartean euskarazko 3 murgiltze klaseren ireki ere iragarri du errektoretzak, hain zuzen ere Ortzaiz Errosa, Idauzemendi eta Aierrako eskoletan. Larraineko eskolak ordea ez du onespenik. Hego Euskal Herrira begira datorren astean ekingo diote ikasturte berriari. Nafarroaren kasuan gobernuak bat egin du aurrez aurreko hezkuntzaren aldeko apustuarekin. Horretarako aurreko ikasturteko prebentzio, garbiketa eta higiene neurriak mantenduko dituzte eta ikastetxeak sektoreko banatuko dituzte aurten ere. Edonola ere hainbat aldaketa izango dira. Ikasturte honetan jolastokian gauzak partekatzeko aukera izango dute. Haurrezkuntzako umek ez dute maskararik jantzi beharko jolastokian daudenean eta ikastetxei CO2 neurgailuak emango dizkiete. Gaineratu dute ordutegi jarraituarekin hasiko dituztela eskolak oraingoz. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskolei dagokienez, Jokin Bildarratz Jaurlaritzako hezkuntza sailburuaren esanetan kurtso berriaren protokolak oinarri bat dauka, aurrez aurreko hezkuntza. Oinarrizko elementuak dira hauek. 1. Segurtasun distantziak, metro tardi. 2. Garbitasuna eta higiene neurriak, eskuak garbitu. 3. Aireztapen egokia. 4. Maskarak edo musukoak. 5. Kontaktuak mugatzea. Eta 6. Noski. Txertaketa. Gotzon Esagardi osasun sailburuak ikasle askorengan eragina izango duen erabaki baten berri ere eman du. Txertatuta dauden ikasleek ez dute egin beharko 40 aldirik, positibo eman duen batekin kontaktu estua izan da ere. Bestalde barnetegiak antolatuko dituzte berriz ere ikasleek euskara landu dezaten, iaz pandemiagatik bertan bera utzi baitzituzten. Nazioartera begiratu behar dugu orain izan ere Afganistanetik dator egun honen bestelako lerroburua. Gauerdia baino lehen irten baita Ameriketako Estatu Batuen azken hegazkina bertatik. Modu horretan amaiera eman diote 20 urtez herrialdean izan duten presentzia militarrari. Handik ordubetera sartu dira talibanak Kabulgo aireportuan Ameriketako Estatu Batuek Afganistanen izan duten azken basea bere ganatuz. Hasi eta 20 urtera amaitutzat eman du Washingtonek Afganistango gerran. Frank McKenzie, general estatu batuarrak, Pentagonoan eskainitako prentsaurreko batean baieztatu du, dagoeneko amaitutzat ematen dutela ebakuazio prozesuan, eta Washingtonen ordezkari diplomatiko guztiak lurraldetik at daudela. Every single U.S. service member is now out of Afghanistan. I can say that with 100% certainty. Gaur atera dituzte lurraldean geratzen ziren azken militar eta langile diplomatiko amerikarrak. Milaka pertsona atera, baina beste milaka aliatu afganiar bertan utzi dituen ebakuazio prozesu kaotiko baten ondoren. Estatu Batuek eta aliatuek pentsatzen zutena baino askoz denbora gutxiago izan dute lurraldetik ateratzeko. Talibanek lurraldea inork espero baino azkarrago kontrolpean hartu ondoren. Abuztuaren 15ean hartu zuten Talibanek Kabul hiriburua kontrolpean. Egun lehenagotik, abuztuaren 14tik,
122.000 pertsona baino gehiago atera dira hiriburutik hegazkinez. Estatu Batuen azken porrot militarra lurraldearen historiako gerrarik luzeenaren ondoren dator. 2001ko irailaren 11an, New Yorken dorre bikien aurka egindako erasoari erantzuna izan zen urte hartako urrian talibanek kontrolatzen zuten Afganistanen inbasioa. Gaur, erasoaren 20. urteurrenerako 11 egun baino geratzen ez direnean, lurraldea talibanen esku utzita egin behar izan dute alde Amerikarrek. Eta Euskal Herrira bueltan, Memoriaren Nafarroako Institutuak 1926-tik 1966 Nafarroan errepresio ekonomikoak eragindako pertsonak jaso ditu errolda batean. Josu Ganuzak azalduko dizkigu ekimenaren nondik norakoak. 36ko kolpeaz geroztik errepresio ekonomikoa jasandako herritarren errolda osatu du Nafarroako gobernuak. Ana Oiok herritarrekiko harremanetarako kontseilariak 1926-tik 1966 errepresio ekonomikoak Nafarroan eragindako 1096 pertsonek osatutako errolda aurkeztu du. Kontseilariak zehaztu du beste behin ere agerian geratu dela nola jardun zen frankismoa garaituekiko, enbargo, zehapen eta izapide motelen bidez eta zigor larriak ezarri baitzizkien jada beste errepresio mota batzuk jasan zituzten 100 pertsonari. Egoera honetan erantzukizun politikoetako auzitegien kondenak eta zigorrak baliogabetzat jotzeko unea dela berretsi du, eta horretarako norbanakoen aitorpenaren eta konponketaren eremuan soilik geratuko ez diren irtenbide ekonomikoak diseinatu behar direla. Errepresio ekonomikoak hainbat modu izan zituen harrapaketaren, konfiskazioen eta isunen bidez, eta geroago errepresioari legezkotasun itxura eman zitzaion. Erroldatutakoa fusilatu ez gain, senideek, batez ere emazteek, osatzen dute errolda hau. 180.000 ia 50 milioi pezetako zigor ekonomikoak ezarri zizkieten, eta horrek kalte larriak eragin zien haien ekonomiei. Halaber, fitxa pertsonal bakoitzean espedienteak, epaiak, errekurtsoak, edo indultuak, besteak beste, kontsultatzeko iturriak eta artxiboak zehazten dituzte. Bestaldetik astearte honetan Eusko Jaurlaritzak amaitutzat eman ditu Zaldibarko zabortegia egonkortzeko eta egokitzeko lanak 2020ko otsailaren 6an erori zen zabortegia. 2 langile lurperatuta utzi zituelarik, Luizaren ondorio zildako langile baten gorpuzkiak baino ez dituzte aurkitu bilaketan. Etorkizunean ezingo da gainera hondakinik jaso zabortegian. Gaur amaituko dira Zaldibarko zabortegia egonkortzeko eta egokitzeko lanak. Horrela jakinarazi zuen ekonomiaren garapen eta ingurumen sailak pasaden ostiralean ohar baten bidez. Izan ere, 2020ko otsailaren 6an ezbeharra gertatu zenetik, Eusko Jaurlaritzak modu jarraituan eta etenik gabe lan egin duela azaldu zuen. Era berean, lanen helburu nagusiak nabarmendu zituen sailak oharraren bidez, desagertutako pertsonak erreskatatzea, ingurumen kalteak eragoztea eta zabortegia egonkortzea. Duela 18 hilabete Berte Recycling enpresaren zabortegia amildu zen eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze langileak harrapatu zituen luziak. Sololuzeren gorpua aurkitu zuten iazko abuztuaren 16an, baina ez da lortu Beltranena hondakinen artetik ateratzea. Hala, maiatzaren 14an Jaurlaritzak bilaketa lanak bertan bera ustea erabaki zuen, baina zabortegia egonkortzen jarraitu dute gaur arte. Gainera, Jaurlaritzak abuztuaren 27an jakinarazi zuen zabortegia itxita mantenduko dela, eta ezin izango dituela hondakinak jaso. Esan zabortegia erabat itxita geratuko dela, hau da, ez dira zabor gehiago eramango. Erabakiaren berri izan zuenean EH Bilduk sare sozialetan Sololuze eta Beltran gogoratu zituen, eta ohartarazi zuen gaur-gaurkoz hondakinen kudeaketa kaosa izaten jarraitzen duela. Ez dezagun ahaztu, Zaldibarko ezbeharretik urte eta erdira, herrialde honetan industria hondakinen kudeaketak kaos hutsa izaten jarraiten du.
Horrez gain gaur sortuk pasaden abuztuan egindako bideoa ziokatu du eta Jaurlaritzaren arduragabetasuna salatu du. Lan gatazkekin jarraiki gaurkoa 202. eguna da, greba mugagabea Tubacex-eko langileentzat. Gaur bildu dira langile batzordea eta zuzendaritza beste aldi baterako enplegu erregulazio espedientea negoziatzeko. Laugarrena urte eta erdian isun erretez, Tubacex-eko beharginarekin hitz egin dugu egoeraren berri emateko. 200 egun baino gehiago daramatzate Tubacex-eko langileek greba mugagabean. 6 hilabete baino gehiagoren ostean grebari tinko eusten diote. Izon erretez beharginak aurrera jarraitzeko lan eskubide eta etorkizunaren defentsaren alde egiteak indarra ematen diela azaldu dio Hamaika telebistari. Indarra ematen digu jakiteak zerbait bidezkoa egiten ari garela, gure lana, gure etorkizuna, gure horren defentsan gaudela, gurea dena. Uztailaren hasieran Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak arrazoia eman zien langileei 129 kaleratzeak legez kanpo utziz. Baina enpresak helegitea aurkeztu zuen eta beharginak ziurgabetasun egoeran daude, Espainiako Auzitegi Gorenaren erabakiaren zain. Hala ere inflexio puntua egon daiteke. Gaur langile batzordea eta zuzendaritza bilduko baitira beste aldi baterako erregulazio espediente bat negoziatzeko. Baina langileek ezer gutxi espero dutela jakinarazi du Urretezek. Beste batzuetan nahi izan da bakarrik aldi baterako espediente hori horretaz hitz egin eta beste zertaz ez. Laugarren erregulazio espedientea proposatu du zuzendaritzak urte eta erdian. Zehazki pandemiaren ostean merkatua egonkortzen hasi denean, hau da beharginen ustetan beharrik ez dagonean. Badakitenean bat beharrik ez legokela eta bi. Zer espero dute, zerrendan zeuden 128 pertsona horiek aldi baterako erte horretan sartzearena, orduan esperoan gaude. Izan ere egoera konpondu ezean auzibidea gutxienez 6 hilabete luza daiteke eta beharginek aitortu dute ezer gutxi espero dutela zuzendaritzaren partetik. Iaztik saiatu izan dira gu kolpatzen etengabe, sententziak eta gero berdina egiten saiatu dira, edo berdina egin dute, legalak izan daitezken kontuekin edo ilegalak direnekin bebai. Azken asteetan Eusko Jaurlaritzak bitartekaritza lanak egin ditu, baina Arretezek ohartarazi du greban 6 hilabete baino gehiago eman ondoren eta bi epaiek erregulazio espedientea legez kanpokoa dela ondorioztatu dutenean hasi direla negoziatzen. Justiziak kontrako emaitza atera izan balu ez. Arrazoia enpresari emango balio, negoziatzeko eskatuko liguke edo greba bertan bera usteko eta lanera sartzeko hurrengo gunean. Izan ere, Tubacex-eko langileek bermeak eskatzen dituzte bai haien enpresan, bai eskualdean, bai gizartearentzako. Ostera, baserritarrak esnetan itota daudela, salatu zuten pasaden astean sektorean lan egiten duten profesionalek. Ene eta hainbat sindikatuek deituta dozenak lagun irten ziren kalera egoera hau salatzeko. Besteak beste ekoizleek esne litroa gutxienez 70 zentimotan saltzeko eskatu dute. Gaur-gaurkoz, esne litroko 5 zentimoko galerak baitituzte. Traktore eta autokarabana egin dute esne ekoizleek Euskal Herriko nekazarien elkartasuna eta Euskal nekazarien batasuna sindikatuek deituta. Ibilbidean hainbat distribuzio katetik igaro ziren plataformen esanetan esne haragi eta beste produktu batzuen salneurrik basuen erantzuleak baitira distribuzio kateak. Kate hauek, badakigu gizarte mailan ze salmenta volumen akaparatzen nahi dien danan arten eta erantzukizun zuzena daukea gure preziotan gertatzen danakin. Esne martxan sektore ezberdineko baserritarrak bildu ziren, baserritarren elkartasunaren adierazle. Halaber, sindikatuek elkar babestu eta lan dinamika bateratuak egin behar dituztela azaldu zuten. Hainbat sektoretan prezioak izoztuta baitaude. Eredu uste dut aurrea beidare hainbar daun lan dinamika ez.
alkarrekin lanitea komeni zaiulako eta alkar babestea. Zehazki esne sektorean sindikatuek salatu zuten esne litro bat ekoizteak 0,39 euroko kostua duela, baina 0,34 euro ordaintzen dizkietela. Hau da, esne litroko 5 zentimoko galerak dituztela. Horregatik, Espainiako ministerioak egindako azterketa bat oinarri hartuta, baserritarrek exigitu dute esne litroa gutxienez 70 zentimotan saltzeko. Bien bitartean, sindikatuek adierazi zuten 5 enpresekin bildu zirela gasolioa, pentsua eta argindarra garestitzeak eragin duen egoeraren inguruan hitz egiteko. Badakigu urduri daudela beraiek, distribuzioak, zergatik lehen esan duten bezala jakitun dira, gaizki diela, gure situazioan berri oso ondoak gide, eta orduan, soka tiratuta dakagu, eta nik uste, oraindik pixka batian, soka tiran segi beharko deula. Gauzak horrela, esne martxan, esne kateak eta baserritarrek bizi duten egoera larria islatu nahi izan zuten, ohartarazi zaien egoera eramanezina dela. Eta batipat gaur esnetan, linealetan daukean iteko moduki, balio kate guztie azken baten galtzea kondenatuz, behaiek beste euskal zenbat referentzitan irabaziko baldin badu ere, horren kate mailai gaulena beti baserritarra da, baserritarrakea, eta ezin bizi bat sortuz, ez? Horregatik prezioak eguneratzea eskatu dute, baina erreibindikazio horretatik harago, baserritarrek arreta handiagoa eskatu dute lehen sektorearentzat, eta bide batez Euskal Autonomia Erkidegoko elikagai katearen legea behin betiko onartzeko eskatu dute. Eta Madrildik datozen albiste iso argindarraren prezioan gehienekoak ezartzea baztertu du ministroen kontseiluak, era berean argindarraren prezioaren igoerak ez du etenik. Inoizko garestienean egongo da gaur, Hego Euskal Herrian eta Espainian, megawatt ordua 130,43 euro ordainduko baitira. Hori horrela, agerraldia egin zuen atzo Teresa Ribera trantsizio energetikoko ministroak Madrilgo diputatuen kongresuan, berak hala eskatuta. Beste koska bat egin du gora argindarraren prezioak Espainiako gobernuak gehienezko mugak ezartzea baztertu eta gero. Teresa Ribera trantsizio ekologikorako ministroak agerraldia egin du kongresuan eta Europak horrelako neurriak debekatzen dituela argudiatu du erabakia baztertzeko. Este gobierno jamás va a impulsar la adopción de medidas que sepamos de antemano que son frontalmente contrarias al derecho comunitario. Dena den, faktura egonkorrago egiteko modua bilatzen ari direla azaldu du, eta zerka batzuk berrikusteko aukera aipatu ere. Bien bitartean berriz ere jo du goia megawatt orduaren prezioa Hego Euskal Herrian aste artean. Asteleneko 124,45 euroa gainditu eta 130,35 kokatu du gaur maksimoa. Hain zuzen, azken aldiko igoera horien aurrean eskatu zuen Ribera ministroak berak agerraldia kongresuan, eta egoeraren azalpenak eman ditu. Adierazi du, CO2 isuritzeko bonuen eta gasaren merkatuak baldintzatzen duela megawattaren prezioa, eta Europa osoko arazoa dela ziurtatu. Erresuma Batuaren eta Frantziaren eredua jarriz. 132,69 eta 108,17 euroko prezioa du herrialde horietan urren ez urren. Hala ere, argindarraren handizkako prezioa fakturaren 124 inguru dela gogorarazi du Riberak, eta gainerakoan eragiteko neurriak aztertzen ari direla ziurtatu. Hala nola, zergak berrikusten faktura egonkortze aldera. Gobernukide den Unidas Podemos alderdiak bere aldetik mesfidantza sartu du iragarpen hori. Gogoratu du konpainia elektrikoen lobiak antzeko proposamen bat egin duela, eta gakoa dela zein preziotan egonkortu nahi den faktura. Alderdi morearen proposamen nagusiari, energia enpresa publikoa osatzearen ari alegia ez dio atea guztiz itxi ministroak. Hidroelektrikoen alorrera mugatu badu ere.
jokoen publizitatea mugatzeko legea sartu da indarrean. Espainiako kontsumo ministro Alberto Garzonek bultzatuta, iazko azaroaren 3 sinatu zen lege dekretua eta enpresei moldatzeko tartea bukatu zaie, abuztuko azken egun honetan. Iker Aginagak kontatuko dizkigu xehetasunak. Asteartean hilako 31 sartuko da indarrean Hego Euskal Herrian apustu etxeen publizitatea mugatuko duen lege dekretua. Iragan urte bukaeran iragarri zituen neurriak Alberto Garzonek zuzentzen duen Espainiako Gobernuko Kontsumo Ministerioak. Eta enpresei, astearte honetan bukatu zaie arau berrietara moldatzeko trantsizio epea. Iragan azaroaren 4 aurrera sinatutako kontratuei eragin die neurriak orain arte. Baina gauerditik aurrera, denek bete beharko dute arau berria. Hala, abuztuaren 31 aurrera ezin izango dute irrati eta telebistek apustu etxeen eta antzekoen publizitaterik jarri goizaldeko 5 gaueko ordu bat bitartean. Halaber, publizitate hori nolakoa izan daitekeen ere arautzen du lege berriak. Besteak beste, pertsonaia famatuen erabilera debekatzen du sektoreko iragarkietan, eta kontsumitzaileak erakartzeko tresnarik erabiliena ere deusestatzen du, ongi etorri bonuena alegia. Abuztuaren 31ko gauerditik aurrera, jada erregistratutako jokalariek soilik jaso ahal izango dituzte horrelako eskaintzak, eta ezin izango dira beraz, bezero berriak erakartzeko amu gisa erabili. Kirol taldeek ere ezin izango dute euren euskarrietan sektore horretako enpresen iragarkirik zabaldu. Internet bidezko mezuei ere mugak jartzen dizkie arau berriak, eta operadoreek publizitate hori kontrolatu eta behar den kasuetan blokeatzeko gaitasuna erakutsi beharko dute. Legeak futbola eta gainerako lehiaketako osasuntsuago, seguruago eta kirolaren baloreekin bateragarriago bilakatuko dituela ziurtatu du Garzon Kontsumo Ministroak, legea indarrean sartzeko bezperan, eta zaila izan dela onartu du ere. Gaizaldatuta 5 urteko ibilbidearen ostean itxerazteko dute Errotxapeako gaztetxea. Proiektua 2016an martxan jarri zuten Iruñeko auzoko hainbat gaztek, Artika kaleko udal autobusen egoitza zaharra okupatu eta egokitu ostean. Azken asteotan jakinarazi dute auto judizialak jasotzen duela egoitzaren behin betiko itxiera. Hori ostegun honetarako dago programatua. 5 urteko ibilbidearen ostean itxiaraziko dute Errotxapeako gaztetxea. Proiektua 2016an martxan jarri zuten Iruñeko auzoko hainbat gaztek, Artika kaleko udal autobusen egoitza zaharra okupatu eta egokitu ostean. Orduz geroztik auzoko eragile sozial, kultural eta politikoek erabili izan dute espazioa, eta horrez gain gazteentzako alternatiba gune izan da. Kolektibo ezberdinak elkartzeko eta beraien ekimenak antolatzeko espazio egokiak dira, bai beraien hitzaldiak, kontzertuak eta antolatzeko, bai diru iturri moduan, komunikazio aldetik edo dena delakoa, eta baita ere uste dugu horrelako espazioak beharrezkoak direla gazteok antolatu ahal izateko eta alternatiba errealak sortu ahal izateko sistema honetatik kanpo. Eta COVID-arekin zira batean guk itxi genuela espazioa, baina orain bai esan beharra dugu espazioa ez dagoela gure edo asamblearen erabakiaren gatik itxita, mehatxuen gatik baizik. Baiela espazio osoa proposa orain distantziak mantentzeko, jende nahiko elkartzeko, eta bai gure barnean horrek kontraesanak ekartzen dituela, espazio zabal bat da, jende asko elkartu daiteke, baina ezin dugu erabili. 2018an baina prozesu judiziala abiarazi zuten egoitzaren jabeek, eta hainbat isun eta baldintzei aurre egin behar izan zieten, pandemiaren eraginez, gaztetxea itxi aurretik. Azken asteotan jakinarazi dute auto judizialak jasotzen duela egoitzaren behin betiko itxiera, bestela esan da gaztetxearen desalojoa. Hori ostegun honetarako hilak 2 dago programatuta. Gaztek jasotako elkartasuna eskertu dute. Testuinguru honetan itxiera salatzeko elkarretaratzea deitu dute ostegunerako goizeko 8:30 Arrotxapeako Artika kalean, gaztetxearen parean.
Gaurkoan Ainhoa Larrañaga eta Txik Juarezen basoan kantuaren bideokliparekin emango diogu bukaera albistegiari. Gustoko izango duzuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarean ondo izan eta bihar arte. Maileguan hartuta ikusten, ikusi nahi dutena, egin dutena. Poesiak hiltzen ari dira, oitzen ari dira, izlarien itzutxetara. Narratzaileak ez dira inoiz emerke izan, amaren gaueko ipuñak, markoetan busti nintzenekoak, lamia bat nintzena.